Paseatzea, leku berriak ezagutzea eta turismoa egitea gustuko duzu? Abentura atsegin duzu eta informazioa behar duzu? Hala bada, Aldundiak martxan jarri duen erreminta berri hau ezagutu behar duzu. Lurraldeko turismoa sustatzeko webgune berria da, eta honen laguntzaz, zure bizita, zure txangoa eta abentura prestatzeko beharrezko informazio guztia izango duzu. Munduari begira dagoen zure ate virtuala. Bizkaiko Foru Aldundiaren ate virtual berria da, munduari zabalik dagoen ataria. Webgune honetan turismoari buruzko informazio guztia lortuko duzu modu berritzaile batean. Gainera informazioa lortzeaz gain zure iritzia utz dezakezu foro eta blogetan, Bilboko eta inguruko herritako hoteletan erreserbak egin, turismo egiteko ideiak hartu, zure eskura dauden produktu turistikoen inguruan zerbait gehiago jakin, gauza pila ikasi eta ezagutzeko parada duzu. Aukera anitz dituen webgunea da Bizkaiko txoko guztiak ezagut ditzazun. Izan ere, Bizkaiak leku xelebre ezkutu eta eder ditu. Zar zaitez irubebikoitza.mybilbaobizkaia.com webgunean eta Bizkaia ezagutu ezazu.